Bermeoko auzo eta kaleak herri bizitzaren erdigunean jarri nahi ditu Gusanek. Hori da, herri plataformak hurrengo legealdirako finkatu duen ardatz nagusietako bat. Udala eta herritarren arteko komunikazioa hobetu eta auzo arroak eta inplikatuak lortu nahi dituzte. Xabi Ortuzarrek Gusaneko alkategaiak azaldu duen moduan. Auzolana komunikazio estrategia berri horren parte bat izango dela azaldu du Xabi Ortuzarrek. Auzolanak hobekuntza txikiak egiteko aukera baino ematen ez duen arren, auzokideen artean loturak sendotzeko eta udalaren eta herritarren arteko empatia handitzeko tresna potentea dela gaineratu du. Auzolanaz gain, herritarrek jasotzen duten informazioa hobetzeko, auzo bandoak, auzo bilerak eta zuzeneko hartu emana indartuko dela ere adierazi dute beste zenbait neurriren artean. Goizeko 10:00 aurrera, maiatzaren 11 honetan, Demikuko elkargunea den ermitan konponketa txikiak egin, hormak pintura zuritu eta inguruak garbituko dituzte.